11:05 amestutako debuta izan du Xabier Rekalde Dimako aurrelariak, gaur egin du debuta, favorito zen gainera lauterdiko B-serie txapelketako final 8renetako laugarren norgehiagoka honetan eta Eibarko astelenan pronostikoak bete egin ditu 22 eta 13 irabazi ostean bientzat lehen partida zen gaurkoa txapelketan, Rekalderentzat aipatu dugun bezala profesionaletan baita ere, ez da ohikoa pilotari batek lauterdiko txapelketan debuta egitea, baina afizionatuetan lauterdiko modalitatean nabarmendu zenez, enpresak aukera eman dio B-serieko txapelketa hau jokatzeko, eta ezin hobe erantzun du partida hasieratik nagusi izan da, baina gauza asko daude norgehiagoka honen inguruan aztertzeko eta berehalako batean. Egingo dugu, hasieran Xabier Rekalde hasiera bikaina eman dio partidari. Bagenekien aurretik ere afizionatuetan ikusita eta nortasun handiko pilotaria zela, pilotari oso lerkorra, tantoa amaitzeko gaitasuna duena, baina gaurko partidan ez du hori soilik egin, saketik hasita, sakearekin asko asmatu du, batez ere partida hasieran, gero efektoekin eta tanto zoragarriak utzi ditu, benetan ikusgarriak izan dira egin dituen tanto batzuk eta hasieratik aldabe baino askoz ere gehiago izan da, eta benetan Joseba Aldabe kantxan ezinean ikusi dugu, bere keinuek ere horixe adierazten zuten, eta Xabier Rekalde berriz gozatzen ari zen, baina pilotak bi alderdi ditu, eta kirolak bi alderdi ditu, batzuetan gozatu egiten da bai, baina tarteka sufritzea ere egokitzen da, eta Rekaldek ere izan du sufrimendurako fasea, eta hor behar bada pentsa zitekeen ez, hau hasi berria duk, eta behar bada orain kosta egingo zaio, baina gerora ongi kudeatu du hori, eta zergatik kudeatu du ongi, batetik ekiziar usta botilleroak asko lagundu dio, asko, nik uste hori asko eskertuko dela Xabierrek, eta bestetik berriz, naiz eta berak galdu dituen pilotak partidan zentratuta mantendu da, eta hori oso garrantzitsua da, askotan debut egunetan urduritasunak izaten dira, eta haizea alde duzula jokatzen duzunean gozatu egiten duzu, baina gero Rekalderi pasa zaio bezala ez, 12 eta 5 aurreratu, baina gero bapatean 11 eta 14 ere hurbildu zaio Aldabe hemen, pilota batzuk galdu ditu Rekaldek dezente esango nuke, hori noski hobetuko du eta gaurko egunean normala da, eta gainera galdutako horiek, hortikan berak noski ikasiko du, baina gainontzean partidan kontuan hartzekoak ere ez dira izan, ein handi batean, gerora egin duen tanto sortarekin hori dena bikain amortizatu gaitu, baina bai, hor akats horiek eta saiatu behar da horiek profesional mailan batez ere larrutik ordaintzen baitira, baina bi eskuak bikain maineiatzen dituen pilotaria da, efektoekin tanto ikusgarriak egiten ditu, min handia egiten du saketikan ere, eta benetan, afizionatuetan orain arte lautik sakatzen zuen, gaur izan du lauterditik sakatu duen lehen partida, eta esan bikain sakatu du, pilotek ere lagundu diote, egoki aukeratu du, eta partida hasieratik oso motibatuta ikusi du, oso sartuta, eta azkenerako 18 eta 12 aurreratu ostean, Aldabek ez dio horri buelta ematerik izan, eta final laurdenetako ligaxkan izango da Xabier Rekalde, hori beretzat gauza bikaina da, gauza handia da, eta jada txapelketako beste 3 partida ere bermatuak izango ditu, beraz ziur pozez zoratzen dela. Gogoratu, Rekaldeko 22, Aldabek 13, Eibarren Rekalde lauterdiko B-serie txapelketako final laurdenetako ligaxkan.